Senide maiteok, gau santu honetan, Kristo gure jauna, hilen artetik piztu den ezkero, Eliza santuak dei egiten die, mundu zabalean dauden bere seme alabei. Elkarturik, erne eta otoitzean egoteko. Horrela, jaunaren hitza entzunez, eta haren sakramentuak hartuz, bere paskoa elkartean ospatzen badegu, izango dugu itxaropen, arekin batean menperatuko dugula heriotza, eta berarekin biziko gerala, beti eta beti jainkoarengan. Egin dezagun otoin. Jainko gure jauna, zure semea da munduaren argia, eta beraren bitartez, eman diguzu zure pederunoi, zure argiaren bizdira. Bedeinka ezazu zu berri hau, eta iguzu pazko jai hauetan zeruko gauzetarako suturik, arima garbiz betiko argiaren jaietara iritsi gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristo atzo eta gaur hasiera eta helburu, alfa eta omega, arenak dira egunak eta mendeen mendeak, berari ospea eta erregetza, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia, Jesus jainko gizona, zuri gure bizia, hartu gure jaunona, gu geraren guztia. Jesus munduko gia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Eukaristiarena. Orain, eser daitezen,
itzal. Jainko ahal guztidu beti erekoa. Gauza guztiak harri-garriro egin dituzu. Egizu, zuk salbatutako gizon emakumeek ikus dezatela, aldi guztien hasieran mundua egitea harri-garria izan bazen, are harri-garriagoa dela, azken aldietan Kristo gure Paskoak eskenitako oparia. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Exodio dut, egun harietan jauna desantzioa posesi. Zara ez dara nire gozuna? Esan izan dara, abia bintezeta, jaso zuzure makina, zabatu zure eskua itxasainan, eta erdiri egizu itxasua, Israelaren itxasua pasaukia bezen honi guztiak. Nik Egiptoaren bihotzak gogatzeko dut, ondotik jarrera zizioten, eta aintzat dut horrez faraonen bizkar eta aret gudari kalde, gurti eta gudari bizkar. Ikusiko dute Egiptoaren, nina izena jauna, aintzat duteko naizenean, faraonen bizkar eta aret gudari kalde gurti eta gudari bizkar. Agian zuzen esmareko gudari kaldearen aurretik zinua jaunaren airirua, eta gero atzera itzuri zen. Lainozko bilaria ere aurretik atzera itzuri zen, eta atzera aldean jarri, Israelaren eta Egiptoaren horiak sakonak egin atzera. Iluna zen laima, eta burruka hasi ezinik igarri zuten lau guztia. Moisesek zabaldu zuen eskuan itsasgainean, eta jaunak lau guztian aizki indartsua dutela zuen itsasgainean. Leo duzen itsasoa, eta urak erdi egin ziren. Israelarrak itsasoan barna sartu ziren honi guzti gabe. Bitartean urak ezker eskin abesetu zezkiela. Egiptoaren atzera jarraitu ziren, eta itsasoan sartu ziren faraoa zaldi emakurriak ere gure. Egun sentian, jauna, suetan lehuzko bilertik begiratu zion Egiptoaren udalikaldeari, eta zehar ekarretu zuen udalikalde guztiak. Gurdien gurdileak gualokatu zituen, eta doi hori gindizitezken. Egiptoara hori gaxizien. Guazen ies Israelen gandik, jantoiko beren aldetut eta Egiptoaren aurka. Jauna gurea esan zion dosesi. Zabalizan zuzua itxasainia, eta bihurtik ez dutak Egiptoaren eta alien gurdien azalizkoen dudia. Zabalizan dosesi eskua itxasainia, eta erusentian itxasua bere lekura bihurtu zen. Egiptoarek iesi dina izan zutenean, uraren aurrez aurra dutu ziren, eta horrela amitu zituen jaunak Egiptoaren itxasatuan. Bihurtu ziren urak eta eskaren zituzten urdi eta zatezko, eta eskaren atzatik itxasuan sartu zen parare uraren kalde guztia. Ez zen bat bakarrean ez dira. Israelaren berriz,
egin dezagun otoiz. Jainko jauna, gure egunotan ikusten dugu zure lehengo miraliak argitsu berritzen dituzula. Lehenago herri bat faraonen menpetik atereaz erakutsi zenuen zure indarraz. Orain herri guztiak salbatzen dituzu, bataioko uretan bizi berria emanez. Egizu mundu guztiko herriak iritsi daitezela Abraharen lehen seme alaba eta Israeldar berri izatera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta orain, aitza kantatu dugu. Aitza zeruetan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez,
zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo Apostol batera Señor, batalla de Cristo Jesús y lo tuvo a haren eriotza y lo tuvo a Bizantia. Batalla de Mitarres, beren eriotza lo tuvo a Bizantia. Cristo y en arte de la Italia en esta Cristo es la que se sala, duele de siquiera de la Italia en la Iglesia. Y sale de una Bizantia que hay un barrio en el Italia en Palabó, arena de San Juan y Ocean, perdida en toda arena de San Juan y Ocean. Ezagutu dezagun gure antzinako gizona, Kristorekin gurutzintzatua izan dela. Pekatuzko izaera ezerezkoa gaitizterin, eta horrela gure dut pekatuaren morrotzatik askatuak izan gaitzen. Norbait gintzen denean, pekatuzko askatuak gaitzen baita. Beraz, gu Kristorekin barrera, sinisten dugu bizi ere berarekin biziko gara. Izan ere, barakiko Kristo, ikien artetik bizitzen ezkero, ez dela dira. Eriotza bezkoaren da gehiago batik.
zituen gurean, eta gaitakoaz harikoa joan zen, jaunak esanak. Gaurkoan, Jesusen bizuera harikoa ospatzen, gure erlijioa esan dezake nola baitere, gertakizun historiko horretan, nola baite, sendotu dutorea. Hau da, San Pablo idatzi bezala, Kristo izku izan ez baliz, gure sinisketan ez luke zentzurik izango. Horregatik, esan dezake, gure erlijioko gertakizun historikorik preduzita denura. Jesus, izku zela, hien artetik. Gurutzea ditzen, eta egunokotan misterio dituriek, oroitu ditugu, bizitu ditugu, nola baite, momentu gogorrak ere, Jesus torturatzean, Jesus gurutzea dira, eta esatu da dugu, guk ere basatzen dira nola baitu behin bizitzen, baina bere gareko jende, ze nolako moduan bizitu zituen, ama bizitian, apostoluek, nola bizitu horako momentu baiek. Jesus hilda ikustea, Jesus hilobia zegoela esatzea. Egia da, Jesus eta bezalete esatzea, izuko zera. Profesori izuela baino, momentu hartan, gehienek ez zuen inguan, oain zenera, batez ere, evangeliste ere horako tazen zituten gauza, gehienak ez zuen bat egon inguan. Nola baitere, burjota bezala gerizitzen dara. Horregatik Jesusen izkuerak izuna izo poza indarra ekarri ziren denei. Txatu da dugu, zer gauza edarra izango zera egitzako, berriz ere Jesus, bere maizua, bere adiskidea, bere jaunda, berriz ere bizirik ikustea. Zer poza, zer itxarokena, zer indarra ziren horrean eta horrek. Eta haienzako ezinbesteko izan duzen bezala, guretzako ere ala ezinbestekoa. Jesus, hilen aldetik iztua ospatzean, gure fedeak bere esan den oso hartzen du. Jesus ez dela bakarra, filosofo inportantara izan du, pentsalak esako bat, mutu egin, otrien besekan eta bakarri ziren. Hori ere bada, baino, aldi berean hori baino asko zazte egitean gora Jesus. Jaimiko semeak, gizonen izenak, kusa batzeko. Eta egin uzan, garaen izan. Bukako beti, bakarra bat hori dute, urtero, batatzen dugu, paziko gilean, entzutu ditugu, evangelio ezberdinak. Eta, urtero, batatu zaigu, hain zutzen ere, Lukasen ebazen duen, dutxen horrea egotzarean kontatzen dute, baina bakoitzak bere ikuskuntutik. Pentsatu da tegura hon, ebazen esatetik, bi apostolu izan duzuela, Joan eta Mateo, eta horiek gauza honek, lehenengo pertsona ikusten dutela, zuzen zuzenean. Beste bi, gauz batzu, akaso zuzenean ikusiko zituzten, baina beste asko ez, Marcos eta Lucas, eta horiek askotan beste ditun dagoa nola dutere jatzen dute. Horrekoan, Lucasen bertsioa entzulegu, eta Lucasen trako bideo dizuen San Pedrorekin. San Pedroren ikasi izan duten horregatik, gauza asko San Pedroregatik dazkazkazkigu, eta hain zuten ere, biakoan entzuko dugu Sankuaren Evangelioa, bere bertsioa, bere ikuskuntua, baina oso politia da, ikustia nola kontatzen dugu. Lucasek, San Pedro Jonzenak presaka egoia, eta ikusi zituena, odiakak eta denak, baino,
gaurko ospakizunaren hirugarren atalena pasatuko gara. Ura, batez ere gure bataioa gogoan hartuz. Guretzako bataioa ezinbestekoa da eta hoxe da orain guk nolabait ere berrituko duguna. Eta gure bataioko promesak aurrena berrituko ditugu. Ura berritako ondoren. Senide maiteok egin dezaiogun otoitz jainko gure jaunari, bataioaren oroipenez gure gainera isuriko den urau bereinka izan, berak berrizta bentzala hartu dugun espirituari beti leial izan dakizkion. Jauna, gure jainkoa, begira gau elizkizun honetan bildu den zure herriari, eta gure sortze harri-harrian, eta gure salbatze harri-harriagoa ospatzen ditugun gau honetan, bereika ezazu urau. Zuk sortua da, lurrari bere erne indarra emateko, eta gure gorputzari garbitasuna eta atsegina. Zure errukia emateko bide ere egin duzu ura. Uraren bidez, askatu zenuen zure herria morroiko karrietatik. Eta basamortuan egarriak edu zenion. Uraren bidez, erakutsi zuten alde zaudetik profetek, zuk gizon emakumeekin egindako elkarko berriak. Uraren bidez, Kristo Jordan ibaian, santu egin zuenean, berriztatu zenuen gure pekatari izaera, jaiotza berria dakarren bataioan. Ura hori izan dadila gure bataioaren oroigarri, eta sarra itzala, Pazko gau honetan, bataiatuak izango diren gure senideen pozetan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gure bataioko promesak berrituko ditugu. Aurrena ekatua dugu eginez, eta gero gure sinisin ditortuz. Uko egiten aldiozue satanasi, bai, eta haren egiten guztiei, eta haren bekatu dire guztiei. Sinisten aldezue jainko aita guztia duna, zelurren egilea, sinisten aldezuen, are seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagatik jaioa, oinaz eta nila eta obiratua, hilen artetik piztua eta ikaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten aldezu Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hildakoen piztuera eta betiko bizitza. Jangoiko alguztiruna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak, uraren eta espiritu santuaren bitartez, jaiotza berria eta pekatuen bakamena eman digunak, berak gorde gaitzala, Kristo gure jaunagan, betiko bizitzarako. Amen. Eta orain gure eskaria egiten dugu. Eskatuko dugu bakearen alde, Eskubitan, orain Ukrainian eta duten gerra guztiak bukatu daitezen, bakea eta justizia nagusi izan daitezen. Eskatezaio jaunari.
Bernar jauna, eskaintza honekin batera, zure herriaren otoitzak, Pazko misterioetan hasi leguna, zure indarrez betiko bizitzarako setogarri izan dakigun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jaundoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen zu jaun hori beti gorestea, baina poz haundiagoz Kristo gure Pazkoa hil eta eskenbia izan den gau honetan. Berau da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotsa. Bere heriotzaz gure heriotza ezereztu eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik Pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoa lan, ogi hartu eta eskerrak emare zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data, zuen zaten lan dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berrizen eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Haunere omolaren kalizi bata, itun berri eta betikoaren omola, zuentzat eta askorentzat dekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizkine hau nere berri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren hodia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu dituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eriza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkindu arren, guk guztiok betiko bizitzen itxi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose, Berezkoarekin, Apostolu santuekin eta gizari guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan
zuri aita jakoiko angustu dure espiritu santuarekin batean, oste eta izan guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak. Salbatzaileak aginduta erakutsiari begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta emaiozu zure pakea. Jango ikuaren bindo txal, ona hemen jangoikoaren ditotxaona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren gaina dituak. Thank you.
egin dezagun otoiz. Isur ezaiduzu jauna, zure maitasun espiritua Pasko sakramentuez ase gaituzuro. Zure maitasunean bat egin ezazu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Pasko zoriontsua denoi eta Jose jaunaren iztuerak oza ekarri zendula. Zoazte jaunan epak, jauna zuekin, bere ikasentzatela jaiko guzia dunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakean aleluia, aleluia. Vítame, Tarnón.